la plancha, ahí. Un momento, preparamos para hacer a la plancha o preparamos para hacer espaguetis de calabacín. Fácil y sencillo. Fijaros con qué facilidad. Si queremos pelar el tomate, exactamente lo mismo, por el otro lado. Pelamos el tomate por este otro lado. Looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song. El coche no pesa.
Marga, gaur hasi de Euskaraldia. Nola ikusten duzu animoak? Animoak, bero, eta konten gaude. Olatua ari da handitzen eta tsunami bihurtzeko puntun gaude. Bueno, aida jendea hurbiltzen, oiniken bada jendea unitza puntetzekoa edo nola? Bai, gure eremuan jende unitzek azkeneko momentura uzten du izen ematearena eta horregatik gaur feria eguna aprobetxatu dugu txapa banatzeko eta despistatu hoiei ere izen hartzeko eta gaina epea zabali dagonez animo, eta bueno, horixe, bai. Eta gero honenari erraten aldut, elduden astelenetik araintzailera ere goizez txapa biltzen aldela mankomunitatean, 9-zortzitatik 3 eta arratsaldean berriz, liburutegian, arratsaldeko 9-etatik 8. Bueno, despistatun bat baldin dago edo, esplikatuko dugu pixket zertan datzan Euskaraldia? Euskaraldiaren 3. edizioa burutzen ari gara. Ariketa erraldoi bat, Euskal Herria osoan burutzen den ariketa bat. Helburu zein da, norbanakoak hartzen du konpromisoa bere arlo pribatuan, baina baita enpresa edo arlo arigunetan euskera gehiago erabiltzeko. Dakizuen bezala, 2 rol izaten dire, izaten alda obizi edo belarri prest. Helburua zein da, norberak hartzen duen, hautatzen duen rol hori, nolabait 15 egun horietan zehaz-mehaz betetzea, baina gero 15 egun aratago joan nahi den ekimen bat dugula, azken fina sustatu behar duguna da erabileren handitze ekimen bat da, eta horixe hola laburtuko nuke, orduan ahobizi eta belarri prest 2 rol horietan izena emateko, eta batez ere urte osoan txapa gure respetu, hemen, eramateko.
finalera sartu diren Nafarroko aizkolari onenak izanen ditugu gaurkoan, 5 aizkolaririk onenak eta Gipuzkoatik etorritako Euskal Herriko Arruina Sozialetan hoberenetarikoak ere bai. Beraz, seiak jota ditugunean, kirolarien aurkezpenarekin hasiko gara. Beraz, kirolariak prestatu plaza herrira ateratzeko eta lehenbizi Arruina Sozialeak aurkeztuko ditugu. Zarauzuk, etorria Zarauzko Arruina Sozialearen eskolatik, Euskal Herriko Arri Txikitan, 5 aldiz txapeldun, Gipuzkoakoan, 4 aldiz, eta Iberiako Harrian, 2 aldiz, Zarauztik, Mikel Lopetegi, urra! Arruina Sozialean, berriki hasia eta emakumezkoen diziplina hau sustatuz eta orain bizituz, Zarauzko bi harritan, 2. eta 3. erreina, Urriako txapelketan, 3. Gipuzkoakoan 3. ere, Zarauztik, Ierni Osa! Aizkolari txapelketa honetarako 5 aizkolaririk onenak izanen ditugu. Kanpoan geratutakoak ere aipatuko ditugu. 5 segundorengatik 6. izan zen Javier Cañamares, 7. Julen Olano, 8. Jon Rekondo, 9. Asier Pelejero eta 10. Julen Cañamares. Horiek ez dira sailkatu eta gaurko 5 aurkeztuko ditugu. 26 urterekin 5. finala du. Gorengoan, iaz, 2. sailkatu zen. Nafarroan binaka 2 aldiz izan da txapeldu. Eta Euskal Herrian lehenengo mailan ari dena, Zigatik etorria, Josean Etxeberria. 3. finala, iaz, 3. izan zena, eta 2 aldiz ere irabazi du. Nafarroko binakako txapelketa, 29 urte, Errazkindik etorria, Eneko Saradegi. 3. sailkatu zen, sailkapen proban, lehenbiziko finala doa. Xerpa txapelketan ere, lehenbiziko finala jokatu zuen, 27 urterekin.
hasiera eman dio epaileak eta hasi da. Mikel Lopetegi, Urra Zarauztarra. Bidean atxeden ahora. Ematen du momentuz, parekorik ez duela aurrak, harri txikietan, eta hori erakusten ari da, azken txapelketa postietan. Eta seigarrenean atxeden. Amargarren adiernik.
Publikoarekin hariko da. Urran eta harri baldarrarekin. Jerdi. Eta horrengoan, laugarrenean, Arturo atxedena, 5. bila. 5. 6. Eta jada, atxedenik ez. 10 atxaldi. 15 ere bai. 16. Eta 16ekin geratu da Urra. Lehenbiziko txandan. Jokarekin 20 atxaldi eta publikoarekin 16. 2 minututan ahalik eta altxapeleken. Arribolarekin. 3 da Nerviosa eta dagoa. Ederki lehenbiziko altxaldia. Altxaldi. Zarauzko Harri Jasotze Eskolakoa, Ura Kalabia.
Seigarrena ere bai. Azken baterako denbora izaren du. Era zazpigarrena. Hortxe zazpigarrena ere. Eta denbora hortxe amaitu da. Zazpi altxatu du Ermin Mosak. Lehenbiziko txanda beraz. Hemezortzi altxati eman.
Bizkat hartu dira orain. Iban Soroari. Buelta, Jaimeko Sarabei. Buelta eman du Iban Soroak ere. Leia dago, bigarren postu horretarako. Gaurkoerako ere bai. Bigarren eta hirugarren postuak. Oraindik erabakitzeke. Eta gertu segituko da, Txomin Amundarain. Azken errekorra, Iker Bizenterentzat. Eta bigarren posturako alderen hartu du Josan Etxeberriak ere. Lau norberarentzat. Lanak amaitzeko. Hirugarren segitzen du Eneko Sarabei. Eta lehenengoa, azken denborrak Errazkino aizkolariarentzat. Txomin Amundarain. Iban Soroaren aurretik. Amarrarekin borrokatu behar izan da. Iban Soroa. Eta hasi da, azken lautan Txomin Amundarain. Horrentxe hasiko da Iban Soroa ere. Eta azken bietan hasiko dena orain Iker Bizente.
Josean etxeratu da. Azken hiruen bila. Bigarren postua kendu da. Gaixoak ere ez du asko falta, azken hiruetan sartzeko. Ez da Iker Luzentek ere, buelta emateko. Buelta du orain, Iker Luzentek, azkenean barra Otxalarreko Euskal Herriarentzat. Azken hiruetan
Jose Etxeberria, bigarren posturako azken enborrea. Enbor herriaren aldea. Dauka horretik. Hirugarren posturako aldea ere hor daukagu. Jose Etxeberriak. Azkeneko enborran eta azkeneko horrenbida eneko salabaldeko azkenbiak Irak Soberentzat. Azkenera eneko salabaldeko. Bigarren posturako azken enborrean dira. Jose Etxeberria eta eneko salabaldeko. Azken kolpeetatara. Zigarro aizkolaria, Jose Etxeberria.
Alain eta Ibesoa, azkenen borrea bat aldikote. Azken txapelketetan maila ederra eman dute bi aizkolari hauek eta egia esan txapelketa askotan ari dira parte hartzen azkenak. Indar gutxi da, bi aizkolarientzat, baina azken kontea da, azkenen borrean dira. Eta Ibesoak, azken aurpegia. Eta azken aurperian azken kolpeak ematen, Ibesoa, hasiera ederra izan du. Hortxe duzue, aurten ere Nafarroko arpana txapelketa mistoan ikusi dugu. Txapelketa honetarako sailkatu ondoren aritu zen. Olatz Antunarekin, eta lanak amaitzean ere. Arribeko aizkolaria. Azken kolpea den azken animoak ere, Ibesoarentzat. Eta gaurko ikuskizuna amaitzeko harri jasotzaileak izango ditugu berriz ere Mikel Riosak. 73 kiloko harri bolari. Azken saiorako prest dago beraz. Lierki harri jasotzean. Txingatan eta aritzen da ere bai. Eta azken 10 altxatiak emango dizkio harri hori. Azken saioa beraz, Liermiosarentzat. 10 altxati ahalik eta denbora gutxienean. 2 3 sei, zazpi, zortzi, bederatzi, azkena 10 ere.
Eta gaurko azken saiorako Mikel Lopetegi urra izaren duzue 100 kiloko arribolarekin horra eta agurra egitera doa Mikel Lopetegi. Agurra lagen zeetara 100 kiloko arribolarekin Maixua arrearekin txikiak betzen ditugun arrearekin baino 100 kiloko bizkar gainean. Hortxe despatxatua. Gerturatu zarete guztioi, urtez urte gerturatzen zareten eoi, edo lehen aldia duzuen hoi. Agurra eta eskerrak publiko guztiari, eta honekin amaituko da gaurko saioa. Hortxe gertatu, urrak, azkenera, eta honekin amaitu da gaurko kirol saioa. Ez joan hala ere, oraintxe izango dugulako Nafarroko lehenbiziko mailako 2022 urteko txapelketa saio banaketa. Eskolariak, podiumerako eta gero kirolari guztiak argazki oso bat ateratzeko. 2022 urte honetako txapelketako podiumerako hirugarren sailkatuarekin hasiko gara. 40 minutu eta 28 segundo behar izan ditu. Gaurko saioa amaitzeko hirugarren postua beraz Eneko Saralegi. Saioa banatzeko federazioaren eskutik. Batxilak etxea. Hirugarren sari hori ematen Eneko Saralegiri. Bigarren posturako 28 minutu eta 34 segundorekin Josean Etxeirria. Sari ematen Jonte Etxea Nafarroko Herri Kirol Federazioko lehendakaria. Eta txapeldunari sariak emateko Donesteko alkate Leire Urtioste eta Nafarroko gobernuko kirol zuzendari Miguel Pozueta. Eta txapelduna 33 minutu eta 10 segundorekin Iker Vicente. Iker Vicente sariarekin eta orain podiumean jartzea eskatuko dizuegu. Lehenbiziko hiru aizkolaria podiumeako jarri favorez.
Hauze duzu epelduma eta horrek beste bi aizkolariei ere Txomin Amundaran eta Ibai Soroa etortzeko eskatuko dizuegu. Gaurko 5 aizkolarien argazkia egiteko Txomin eta Ibai, favorez. Ibai Soroa, favorez. Nafarroko 5 aizkolari honenen argazkia gaurko finalean egongo dena. Eta azken argazkia ateratzeko Urra eta Lierni favorez gerturatu argazkira. Eman ditugun